dantzariak eta musikariak dira. Bere herrialdeko folklorea mundura zabaltzen dute, eta orain, Bizkaiko Portugaleterriko kaleak musikaz, dantzaz eta kulturaz betetzen dira. Portugaleteko nazioarteko folklorearen jaialdian. Gaur goizean, lehendakariak harrera egin die. Patxi Lopezek aportazio folklorikoa eta kultural askoaz aparte, gizartean daukaten eragina azpimarratu du. Urtero legez, lehendakaritzarako ateak irekitzen ditugu Portugaleteko folklore jaialdiko parte hartzaileek beren kolore eta dantzekin etxe hau bete dezaten. Lan goresgarria da zuena, alde batetik zuen herrietako tradizio eta kulturak mantentzeko alegina egiten duzue. Bestetik mundu osora zabaltzen zarete ondare hau erakusteko, gizarte modernoen irudia zarete, irekiak, pluralak eta elkarlotuak. Lehendakariak Elai-Alai erakundea jaialdi honen eragilearen lana eskertu du. Euskal enbasadore izateagatik, elkarte honi esker, euskaitik kanpo ezagutzen gaituzte eta euskal gizarteak ere beste kulturak ezagutzeko parada du.